Epa lagunok hemen gade bueltan orain honetan lehen Japanese to Survive gehiagorekin eta hemen ikusi genuen herrira itxuri ginen ekipamentu berriak jarri genien Vale, Ramonen aikotxe dekogu eta Revive, eta armamentu eta ekipamentu berriak jarri genien alizan geniei eta hasiko gara lekzio berri batekin. Vale, bueltan, eta hasiko da lekzio berri batekin. Eta esaten du zozer berezi duela gaurko lekziorako prestatuta. Primeran, ikasiko dugula, lehenik eta behin, hiragana bizkatxo bat gehiago, silaba batzuk gehiago, eta gero, hitz batzuk, bale? Bokabulario bizkatxo bat. Vale. Lesson bat, studying. Vale, esaiko gara bokabulario pizka batekin. Nik hartuko dut baita ere, hartuko dut boli bat eta liburuzka bat apuntatzeko. Zen eta bokabularioa beti datorkigu ondo ikastea. Ziurazki, suposatzen dut izango dela, pizkat bokabulario simplea, ura, txakurra, katua, bale? Inu, txakurra, neko, katua, eta bar. Suposatzen dut ere jokoa egingo duela, izango da pizkanaka itxoiek aldatu eta jokoan japoneraz jarri. Beldurre ematen nau, baina, bueno. Vale, esaten du. Zuri break da nagateko deskantxo bat edo, kasu honetan break da apurtu edo gelditu. Vale, kasu honetan pizkat geldiune bat edo hiragana ikasteari elekzio batzuta guztietan nahaztuko dugu bokabulario pizka batekin, bale? Orain eta aurrera. Eta esaten du lekzio bakoitzeko 10 hitz ikasiko ditugula. Beldur ematen da, baina, bueno, beldur horietako beldur barre bat. Bueno, joaten ganen, bidean edo, ikasten guazen bitartean edo, demostratuko dugu edo ikasten guazen bitartean, bale, silabarioekin bezala. Joango gara izkera eta irakurgera erakusten. Eta era berean ikusiko dugu nola idatzi hitz bakoitza. Bale? Eta beti basatuta dakigun hiraganan. Bale, eta orain dio, erakutsiko dizuet, lehenengo hitza eta nola idatzi. Hai, hau da, bai, bale, hau erreza da, hai. Romantzian, hiraganan eta ingelesez, kontuan hartu joko hau ingelesera ditutzen duela, ez dagoela gaztera, ez ezer, orduan. Kontratu bat zari ingelesera da, bale, beti. Kontratu bat duzue, japoniarrek, esaldiak egiterakoan egiten dutera euskaran bezala. Aditza beti amaieran, bale? Ingelesek, erdian edo, ez baina ditxartu, ez dut ondo kontrolatzen ingelesa, pizkat torpa naiz ingeleserako, baina, bueno, hai, bai, bueno, hai, edo, hai, auskatzen dute, bale? Eta hori ikusten dugu, nori edazten den, bale? Idatzeko nik ere, bale? Azken finean da, H-A, idazkara, da, azkenean da, horrelako, zehozer, eta hau. Eta hau da berdina, jai, H-A-I da romantzia, bale, guk auskatzen dugun, aia. Romantzia kontratu behar duzu guk japoniara romantziran idazten dugunean, azken finean idazten dugula dala balio fonetikoa, bale, gehienetan. Guk edonor, bale, edonor, japonieraz dakien edonor, japonerako hitz bat entzuten badu bera idatziko duena, azken baten izango da, bela horretzen duen balio fonetikoa, bale? Ez du idatziko japonieraz kasu honetan, eta hori edozein hizkuntzatan da hori, bale? Jakin dezazuen, beti. Orduan, nik uste dut japonerako tomanji gehiena direla balio fonetikoak. Orokorrean, nik nire ikuspuntutik edo nire ustetan. Gero, erratzen bat naiz edo nor zuzen nazake inolako arazorik gabe.
Orduan, lehenengo hitza, bale? Lehenengo lerroa urdinez dekogu romanjian. Gero beltzez, hori da, nora idazten den lehenengo hitza romanjian. Gero, bueno, esaten du, bueno, romanjia dela, saltzen du, romanjia dela idazteko japoniako hitzak ez, beste hizkuntzetan, bueno, inglesean kasu honetan, ingleseko alfabetoan edo gaztelaniakoan edo dena delakoa. Romanjia esaten du oso erabilia dela. From Japanese use romanji thing. Bale, eta esaten du Japoniako datosten hitz asko ez tsunami eta bar romanjian idatzita dagoela. Tsunami, karaoke, sensei eta lako hitza. Besterik gabe. Bueno, claro. Eta esaten du oso simplea dela romanjia ikastea eta irakurtzea. Eta besteak beste ohituta gaudelako gulereta edo gure alfabeto normalekin. Zure ermon hiragana, bale, hiragana jakosten duzun bidean, angin and understanding of the... eta silabaen eulermena edo, jaten garen ikasten dugu jaten garen bidean, you will be able to write words in romanji as well as hiragana. Esaten du, gero jongo ritmo behagoa izango dula, ulertzeko hiragana eta romanjia biak simpleago ingo zaigula. Vale, we learn all of the relevant hiragana. Eta esaten dugu, bueno, hasieran erabili aldugura romanjia ikasi arte hiragana dana, bale? Eta esaten du, ematen duela, urrengo lerroa dagora, hiragana idatzita. Bueno, esaten duela, bueno, aurrera eraman joan dela, ikasiko dugula hiragana gehiago, nola idazten den, eta bale. Bale, hau da, ia, bale, da, hau. Orduan guk hau oraindik ez dugu ikasi, baina guk ja ikusten joateko, hau jarri digu. Bale, kontuan izateko. Eta bestea romanjian jarriko digu, bale? Guk oitzen joateko, bale? Hori esan digula. Jarriko digura, hiraganan jarriko digula, ikasten joan garena, basikoki. Eta azkenengo lerroa da ingleseko balioa. Bueno, kasu honetan, yes edo euskaran bai. Vale, eta lehen esaten dugu, nola euskatu ondo? Esaten dugu, fonetikoki oso entzeko dela ingleseko jai, ingleseko kaixo edo height, altu edo indartsu edo. Bale, eta esaten gula, pentsatu behar dugula i hori, amaierako i hori antzekoa dela. Orduan, jai, zatu behar gara euskatzen jai, edo edo horrelako zehose. And the rapid pace, the syllables tend to... Hori da, bueno, esaten digula, karo, euskara harinean, orokorrean jai hori, jai, azkenean jai hori, ingleseko jai edo kaixo hori antzekoa. Observers do not change. Bueno, esaten du, japoniarrean, silaben auskera ez dela aldatzen orokorrean. Eta hori kontuan izan behar dugu, guk gauzak egiterakoan. Claro, adibidez bezala esaten du inglesarena, bale? Inglesez batzutan silabak aldatu, fonetika aldatuko aldutela, eta hori errezago, adibidez sinpleagoa da, frantsesean daukatelako nasalak eta abar, bale? Japonian esaten du ez dela hori gertatzen, besterik gabe. Hori, berdina, azken finan dago espezifikoki Japoniatan, zera guztia, bere hori, besterik gabe. Esaten dut, dago era bi excepzio batzuk, preti daude excepzioak. Hori aurrerago ikasiko dugula. Berrez jarriko dut
nora entzuten den eta paratuko naiz, bale? Osea, nola entzuten den eta nik isilik egongo naiz eta gero urrengola joango gara. Bale? Hai. Hai. Horrako zoze. Bale, urrengokoa. Urrengoko hitza. Ie, bale? Ie, ez. Hau da, ez, zuzenean, bale? Ikusten duzunez, suposatzen dut, no, hori da. It's an interesting word because it's made up only of vowels, hori da. Suposatzen dut, egongo dira kombinaketaren bat egiteko i bikoitza hori, baina momentuz ez dakigunez, momentuz ez dakigunez, usten digu, dakigun hiraganan. Esaten du hitza, ematen dula bitan, esaten dula i, baina benetan ez dula bitan esaten. Ie, baten egiten du. Bale, hori kontuan hartu behar duzue beti. Urrengokoa, watashi, ai, ingleseko ai, edo guk esaten dugun bezala, guk. Kasu honetan, wata eta shi ez egunez ikusi, romanian idatziko digu. Eta gero joaten garen erritmoan ikasiko dugu, bale? Baina, bueno, jakingo nik momentu zapatutuko du bakar romantzia. Watashi, neu, eta ben ez dugu ezer, eta neu edo nik, edo ni. Uste dut ez, egiten dute, japoneslek egiten dute euskaldunok bezala, bale? Subjektua, ni, ura, bera, kotxea, autoa, gero gertatzen dena eta amaieran aditza, bale? Korega, adibidez, watashi, edo korega, learn Japanese to survive gemu des. Hau, learn Japanese to survive jokoa da, bale? Arde horretatik euskaldunok abantai asko dekogu, abantai asko. Orduan, watashi, bale, da, hitz japonez da, ai edo neu, edo nik, edo ni, egiteko referentzia, gure burura referentziatzeko. Ez da i letraren sustitutua. Think about yourself, bale? Normalen erabiltzen dela gure burutaz hitzaten ari garenean, bale? Watashi, ez neu, edo nik, edo... Daudela bestein bat hitz kasualak edo egiteko gure burura referentzia, baina momentuz honekin soberan gure lagunekin eta bar soberan izango dela. Suposatzen dut betiko lez egongo dela hitz zainduagoak auskeraren arabera, ez da berdina egotea lagunekin, zein lan batetan, edo ezagutzen ez duzun, ezagutzen ez duzun pertsona bateri, igual ezin diozu esango bat, pizkat, ituz esan daiteke, bale? Berriz entzungo dugu eta urrengora goaz. Venga, urrengora. Lehogarrena, anata, bere, zuk. Eta kontuz, zeren eta hemen, hitzonekin kontuz, zeren eta ospanen itxartu anatagua, bale? Anatagua emaztea da, bale? Anatagua ez, anata ustutela zu, baina dago bestitz, horren txortan ez du gorratzen, bestitz bat antzekoa dena esateko, referentzia egiteko zera, emaztearen txako, oza, emazte, bikotean mutila dana, bale? Eskonduta duenean mutila dana. Anate ez, bale, nik apuntatuko du, bale? Denbora emon, meze. Anata, dakigu dekogula A, eta, holan, eta, orain dugu, holan, gutxi bala. Na, eta ez dugunez ikasi, jiragan romanian jartzen digu. Anata da hitz japonela erabiltzeko esateko zu, bale? Anatagoa, adibidez, zeu, referring to person, bale, hitz egiten ari zauden personarekin, bale? Beti. You can use this word in conversation when... behitu ez, hitz berbera da orduan, esaten du. Erari dezakezu hitz hau, hitz egiten ari zaudenean zure partner. Zure partner kasunetan da, zure emaztearekin, edo zure bikotearekin, edo dena delakoa.
Bale, esaten du eta oso garrantzitsua da, izan daitekela itxusia erabiltzea kontestu txar batetan, bale? Esaten du orokorrean, normalena dala besteari bere Japon, inglesean ez. Eta gazteleran bez, gazteleran asko galtzen zen zaigu, tío, tronco, kolega, hermano, brother, bale? Japonian hori oso itxusia dago, beti bere izenaren bidez, bale? Beti, normalena. Berriz itxengo dugu eta horrengo lagoaz. Venga, urrengokoa. Pen. Bale, boligrafoa. Pen is the Japanese word for pen. Anglicismo bat japonieran, primeran. Ondo, boligrafoa da, argita garbi. Pen da anglicismo bat, gazteran dekogun bezala, guztiak ditugu, bale? Anglicismoak, galizismoak eta lakoak. Boligrafoa. Eta guk japonerako hitzak hartu ditugu, bale? Samurai, katana, tsunami eta beste hainbat. Bueno, eta hau ez daukara zuki, pen. Pen guztietako esaten pen hitza, ezta? From other languages... Vale, eta hemen esatuko diguna da, normalean, orokorrean, erabiliko dugula, Japoniarran, vale? Dakigula dagoela hiragana, katakana eta kanjiak, vale? Hiragana, azeran azaldu nuen hiragana, erabiltzen da Japoniako haien izkera, haien Japoniatik datorren hitzak azaltzeko. Katakana, bale dira, beti erabiltzen da, katakana beti idazten da estrangeroko beste hizkuntz batzuetatik datuzten hitzak. Kasu honetan, pen, katakana zegoango da idatzita. Baina, bueno, kasu honetan, ez dugunez, hiragana denez hiragana, hiraganan, eta hemen esaten duena, bueno, joko egin zuten, ez du ez erabiltzen jokoa, software, joko egin duenez, pen hori hiraganan eta romanjian idazten dutela. Romanji batzuk ere daude arlako hitzak azaltzeko. Bueno, ez dugu horrez entzungo, pen hitza, bueno, bazpa entzungo dugu. Vale, baina ingleseko pen da. Urrengokoa. Enpitzu, pencil, vale, arkatza. Enpitzu, vale, hor enpitzu. I horretan dago nolabaiteko enpitzu. Eta nahi gabean saltotu egin dut. Nik idatziko dut, vale, zuen baimenarekin. Bueno, berriz entzungo dugu. Enpitzu. Ian gora, gogoratu. Eta horrengoko hitza, barkatu, tsukue. Vale, desk da, zera, maigainez, bueno, iltzartu dut, desk eta hori, lan egiteken dugun tokian. Tsukue. Hostia, komplikatu da, Tsukue, edo horrelako zeo zer, pizka komplikatu da, polita. Tsukue, dekogu, tsu, ku ez da, ku badakigu, egia da, tsu da ez dakigun bakarra, tsu, ku, eta eta txakurrari bi hosti emango dizkiot, deska maiaz baina iltzartu. Gila bidatuko dut, eta ez dela hor jarriko dut, horrengokoa, 8. Izu. Txeir, eserlekoa bai, claro, maia eta desk da maia eta eserlekoa, vale, konfirmatu didate. Txakurra nintaz paso egiten du. Deko, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, eta dakin 8. Izu, dakigu, i badakigu, zu ez dakigu eta da eserlekoa. Eserlekoa. Izu. Horrelako oso zer, pizkat, zu hori pizkat sakona da. 9. Hon, book.
hon, Hon. hon. Gogoratu, japonieran, hasierako H-a, vale? J, bezala, hauskatzen da, ez da, on, hasi eta, hon. Liburua. Hon. Hon, gogoratu, oso garrantzitsua. Eta margarrena, noto, notebook. Notebook, notebook, guk ere heltzen dugu hitz hori. Batzutan ere, esate, uste dut, gemu hitza ere, notebook, tableto, eta horlakoak badituzte, baita ere, Noto. noto, erreza. Eta guk gure kasuan anglizismoa heltzen dugu, dela notebook. Bueno, azkenean, japoniar kasu honetan nik uste dut heltzen dutela da, labur bildura. Igual, onartu dute, note book. Zurazki onartuko zuten eta beraien hizkuntza edo onartuko zuten. Bale, eta hau da gure bokabularioaren lekzioa. 10 hitz berri ikasi ditugu. Eta orain hiragana ikastera guaz. Ba, ez da gordeko dugu. Eta ja lekzio honekin, bale, hiragana behin egingo dut eta bertan bere duziko dugu saioa, bale? Bueno, lehen, bost silaba berri. Eta betikoa. Erakutsiko digu nora idazten den, eta bar. Bueno, kasu honetan ditugu, behitu, si. Bigarrena si da, bale, orduan. Bigarrena si da, dakidelako beste mugikorrean dagoen aplikazio bati esker. Zurazki horrelago erakutsiko dizuet ordaintzekoa dalako, baina bueno. Sa, si, zu, ze eta so. Bale? Dela, azken finean dira, esaten du dira A, I, U, E, edan oren pattern, atzekoak edo. Bueno, eta esaten duela dela, si hori dela excepzio bat, bale? Zeren eta, H bat sartzen diolako erritik orduan, adibidez, watashi, bale? Adibidez, watashi, ja jarri aldiogu, si horren silaba, adibidez, ez dagoela bat zu, izu, i dekogu eta zu horren ikasiko dugu, hirugarrena dala pizka, da pizka bat, sa, si, zu, hemen, hau da, zu, bale? Izun, jarri aldiogula ja, dala, nolaiteko zerazki izango da, bat horizontalean, eta horrelako zeo zer, gutxi gara bera. Bueno, eta esango digula bat banan, eta nola eskatzen eta nola idazten diren. Lehenengoa. Sa. Sa. Erreza. Eta idazkera, bat, bi, eta hiru. Bueno, hemen egiten dugu baita ere horrelako pizkat borobilantzeko bat, baina bueno. Biak, suposatzen du, biak ondo egongo direla. Esaten digu Bale, esaten dut daudela, menen ikusten digula adibidez, edo gero dagoela hor ikusten da, daudela pilo bat variazio kasu honetan. Baina erabili orokorrean irakusten diguna idaztera. Bale, entzumen, no? Sa. Oso horrezara eta idaztea, ikusi guia berretan, behin gehiago. Hau da esaten duena egiltzea idazteko. Eta oslengokoa. Si, si oso estresa da, si. Eta da, amu bat bezala marraztea azken finean. Da, nolabaitetan ingleseko si antzekoa, bale, euskera, marraztea, idaztea oso simplea da. Nik uste dut honekin ez dela egongo arazo askorik. Bale, entzungo dugu behin gehiago nola esaten den. Si. Si. Erreza, urrengokoa. Venga. Zu. Zu, baina zu hau da pizkat sakona. Guko diktora dago guteko igual behar bada, aguarekin itxaitea zu, baina zu edo pizkat, hau nik ustut komplikatua.
Su, betu, su. Txu, bezala, txu, baina su. Horrelako zeo zer. Su. Txu, bezala, ingleseko txu, bezala, baina su. Ulertzen dute horrelako zeo zer dala, neure ikuspuntutik. Bueno, erreza, simplea da, ez da? Flash, taska eta zaska. Bi lerrotan. す Zu antzekoa da. Ez da, zu antzekoa da, txu eta zu. Ingleseko txu eta euskarazko zu den antzeko nasketa bat. Bueno, urrengokoa. せ Ze. せ Baina ez du egiten ze, da egiten du txe antzeko bat. Bale, bat. Bi eta hirutan. Bat. Bi eta hirutan. せ Ze. せ Ze. Ondo. Simplea. Eta azkenengoa. Itza konzan following by a vowel. Az inglesila. So. そ Ba, egiten du to eta gero egiten du so. Gauza rola egiten dut. Bueno, azken finean da ea antzekoa, baina pizka bat beste Z eta C bat antzekoa dira. Z eta gero amaieran C bat, dena lerro bat eta marrastuko bat nunu bezala. ¿Cómo se? そ So. No, diga, so. そ Bai. Eta mendi honekin bukatzen dugu gaurko bokabulario eta gaurko hiraganekin. Ikasi dugu, ba, sa, si, se, so, eta, bueno, su eta se. Eta so, eske, leo bat da, jode, ezberdina dekote bokalak, osea, kontsonanteak. Bale, gordeko dugu, bale, esaten dugu, eta ikutsiko dugu lehitz batzuk dena hiraganan idatzita. A ber, zer ikusten diguna. Kasu honetan da, gor, you know, this character, can you guess what word is by? Hau da, lehen, ez da, lehen hemen apuntatu dugu. Hemen apuntatu dugu. 寿司 Ah, sushi, pues ez. Ah, zentzu dauka, sushi. Beitu, hitz berria. Ez dut esan, ez dut imaginatu, baina bai. Beitu. Sushi. Eta da... Hau, eta pizkat txartu idatzegu gero ja, denbora esango du garbira pasatzeko. Baina, bueno, sushi, sushi. 寿司 Beitu, argazki polita! Bueno, ez dakizun entzat, sushia da, hemen esatzen digu, bale? Janari oso tipikoa, Japonian oso tipikoa, egin da arrainarekin. Arraina, kurro egosi gabe, ezer. Bueno, supositute egosita egongo dela. Besteak beste bateekin eta hori, baina, bueno. Eta ez bauzu frogatu, oso dagoela. Hostia. Vale, ja, baina N bentsako, vale? Eta bestea zen vale, da, sushi, baina bestera batera suposatzen dut, edo, ez lago zoze. Ez que bestea da sunsai. Joño! Orduan? Vale, erratu nahiz neu, barkatu, neu erratu nahiz, sensei, maestra, sensei! Oso tipiko animetan, sensei! Beti dago sensei bat edo... Beti. Eta guztio dekogu sensei bat. Bizitza honetan. Baitu, hemen bi gauza ikasitugu. Sensei hitza eta ene nola idazten den. Sensei! 先生 Hola! Kia! Sensei da hitz bat etzeko segurazki entzun duzuela, eta telebistan eta animean eta mangetan, sigur. Eta da maestroa edo teacher, hor maester izan daiteke
eskolako maestroa, judoko maestroa, edo taekwondoko maestroa, eta alakoak. 先生 In karate, bueno, ezin your master, beti, naguz, beti, eta oso garrantzitsua, beti, kontatzen bat serie asko erabiltzen dute, adibidez, jo que se, zeta horrein eta altzen ditzak, kaman la puta. Bueno, esaten duen da beti, maestroari eta bar, jartzen zaio sensei, adibidez, robote sensei, vale? Osea, beti. Errespetu falta bat izan daiteke, kontuz. Kontuz. Eta beste hitz bat, a ber. Men ja ez dakit another, men ja... A ber, eta hori dela ra. Hau izango da ramen edo rago zehose, ziu, rago zehose izango dela. Spirit. Amitu, karaoke. Jodete. Karaoke. Bitu ze hitz polita. Karaoke. Karaoke. Dala. Holan. Holan. Rako zehose. Rako zehose. Buah, ze txartu, nabilen, idazten, txabal. Komplikatua da, espetxa. Eta... Ke hori gogoratu ikasi genuela, dola pare bat zailo, bueno, aurrekoan errepaso bat egin geniola. カラオケ Karaoke! Da, abesteko, bueno, hau zuri entzun duzuela den guztiok, abesteko tipikoa. Karaoke. Bale, hau lulezioa da. Eta gogoratu, do you remember our friend Dakuten? Bale, bai, Dakutenak, guratzen ditugu. The sound of hiragana, you will remember we use... Esun katu, bai, katik, eletzen genuela, katik jera biakatzeko, bale. Notizia onak, ole! Bale, ondo. This lesson transform the sound. Primeran, osea, Dakutena jarrita esetan, eseko, bale, zazezizozu, zetan, biakatzen dute, zazezizozu. Hombre! Jode! ザ Za, ザ za, bale? ザ Na, venga, horrera. Da, idazkara da baina, baina Dakutenarekin. G. This is G. Or pronunciation is, this is G. This chapter is an... vale, beitu, hori ez bat, jodete. Hau pai. A Z, vale, esta Z, osea, si da G. Si, vale, idatzita si normalean. Eta... G. Osea, G. Si, Jin bilakatzen da. Zu. Edo, zu, zo antzekoa. Vale? Se. Zezatek. Je. Vale? Eta zu. Ez zo. Zo. Ikzo. Hori, zo da, iz, zeta. Eta, bueno, eta honekin hamar hiragana gehiago eta 13 hitz. Da, ondo dagoela. Eta, besterik gabe. Bla, bla, bla. A ver, no gonna kiss us. You know it. Toma, galerak. Txina, dizildu, txo. Hombre. Eta guazen akatzera gure hiragana, urrengo hiragana guarlariak. I want to learn as much as possible, takata, noburo, vale, irabazteko noburo hori, eta bale, tal. Onkiz, vale. Kuestionua, hori da, si. Vale. Ondena harrapatu nau. So? Ole! O. Si ez da, o ez... O. Vale, bai, ondo. Zu... Hau. Venga, ondo bazela. Hau. Beste biak Dakutenak dekote. Hor pista dago, vale? Bueno, badena ditugu, primera, eta ja, kanpratu aldara.
Vale, bigarren mailako misioak daudela, vale. The town conference, plan. Vale, bigarren mailako misioak daudela, ja horrela ikusten dugu bat, baina hori hurrengo saiorako espero dut gustoko izanten ari zaretera kriston joko hau. Primeran goaz, 13 hitz ikasi ditugu. Gainera primeran egin dugu, dena gainditu dut. Eta hurrengoko saioan aterako gara ja gerlari berriak, biratuko dugu bigarren mailako misio hori zer den, eta egitera joango gara. Beraz, espero gustoko izatea, gustoko izan baduzue, pak izan baduzuen, zaindu, eta horrela lagunok, agur!